Opello ezagutzen, baina oraingo bertsio hau benetan ezberdina da. Andres Kalamarok, Jaime Urrutiak eta Lokillok abesten dute. Eta horrela Euskal Kantutegiko 20 abesti. Sobre todo escuchar esas voces que no son las habituales en estas músicas, ¿no? Es un poco el reto de este proyecto, ¿no? Datorren astean irailaren 30ean egingo du Kepa Junkerak lan berriaren aurkezpen ofiziala, baina etorriko dena dastatzen hasteko aukera ezin hobea izango duzue EITBen. 7 abesti entzun ahal izango dituzue aste honetan Radio Euskadi, Euskadi Irratia eta eitb.comen eguneko bakarra. Gaurkoa Maitia Nuntzira abestia da. Hori bai Ginesa Ortega Kataluniako flamenko abeslariaren ahotsean. Goizean, Boulevard eta Faktoria saioetan entzun ahal izan da, eta egun osoan egongo da eitb.comen.